Apirilaren 28. lan osasunaren nazioarteko eguna izaki urtero legez sindikatuak kalera atera dira. ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek manifestazioak egin dituzte Euskal Herriko hainbat herri eta hirietan. ELAk batzarra eta manifestazioa egin ditu Bilbon, Harriaga Antzokian egin dute batzarra eta gogoan eduki nahi izan dituzte aurten lan istripuetan hil diren 21 beharginak. Adolfo Muñoz, ELAko idazkari nagusiak adierazi duenez, prekarietatea da lan istripuak eragiten dituen arrazoi nagusia. Arrazoiak, hauen artean aipagarriena prekarietatea. Eta ikusi dugu lan istripuak murrizteko orain arte gobernuek egin dituzten politikek ez dutela balio izan. Guk arazo nola aurre egin behar diogun ikusi behar dugu. Eta hiru dira jorratu behar ditugun esparruak. Lehena, legeak esaten duena betearaztea, enpresetan. Bigarrena, negoziazio kolektiboaren bidez, modu integralean prekarietateari irtenbideak bilatu. Eta administrazioari egiten ez duenagatik, salaketak egitea. Eguerdian Bilboko kaleetan egin dute manifestazioa, lanean osasuna eta segurtasuna aldarrikatuz eta prekarietatea salatuz. Prekarietatea da temporalitatea, da azpikontratazioa, eta konparatzen badugu esate baterako Europarekin temporalitatearen tasa hemen handiagoa da, eta hemen handiagoa da ere siniestralidadearen tasa. Lortzen badugu horri murriztea, hori da ekintza aproposa siniestralitatearen tasa murrizteko ere. Era berean patronalak eta administrazio publikoak lan osasunaren inguruan daukaten jarrera salatu nahi izan ditu ELAk. Horren atzean dagoena da interesa, eta patronalaren interesa da batez ere etekinak lortzea, eta etekinak lortzeko erabiltzen dute prekarietatea. Langileak hiltzen dira prekarietatearekin, eta patronalak diru asko irabazten du hori inposatzen. Gainera, gaurko mobilizazioan, maiatzaren 21 deitutako greba orokorrean parte hartzeko deia luzatu du ELAk. Arrazoiak dira aldatu behar direla politika publikoak alde batetik, eta frente gogor bat antolatu behar dugu patronalaren txantaiaren kontra. Egiten ari dena lan baldintzen kontra. Eta guretzat hori da lehentasun bat, eta arrazoi pila batzuk dauzkagu greba orokor on bat egiteko. Maiatzaren 21 greba orokorra